Etengabe aldatzen ari den gizartean bizi gara. Bizimoduaren erritmoak eta familia egituren aldaketek egunerokoa baldintzatzen digute. Ondorioz, laguntza sareak ahuldu egin dira eta sarritan hautsi ere bai. Gero eta gizarte isolatuagoa eta bakartiagoa eraiki dugu. Horregatik, gaur egun erronka kolektiboa dugu mahai gainean. Nola elkar zaintzen dugu? Jendia larguntzen da eta orduan bakarrik ikusten da eta nahi du beste batzuekin harremanak izan. Que nos reunamos los vecinos, que nos comuniquemos más que antes. Muchas mujeres en este colectivo que siempre han sido las cuidadoras de otros y de repente se quedan solas, no tienen, los nietos se han hecho mayores, las personas, tu compañero de vida ya no está contigo y entonces te pasas de ser como tener a mucha gente en la casa a estar solos. Zahartzeko modu desberdinak daudelako, jendea gero eta gehiago nahi du bere etxean zahartu, eta zaintza ere garrantzitsua da sustatzea komunitatean, komunitateko sinergia horiek ez galtzea, ez? Auzoekinek harremanetan eragin nahi du eta helburu nagusia bizilagunen arteko elkartasuna eta zaintza komunitarioa indartzea da. Zaintza sareak berreraiki eta aktibatzea. Pues sí, nos juntamos en la puerta y cuando ya es la hora, pues vamos dentro y ahí pues charlamos un poquito. Yo con la que está junto de mí, otra con la otra, y luego pues si hay algo que nos une es que nos llevamos muy bien. Eta honek egiten du lehen ezagutzen ez zen jendia, pues pixkan kontaktu jartzia eta denontzat denen onerako izango dau. Yo como Auzozain puedo aportarles un espacio de encuentro, de diversión, de entretenimiento y también podemos hacer dinámicas sociales, que es la filosofía de la jubiloteca. Y luego lo más interesante de todo este proyecto, lo que me parece es que exista una vía de comunicación abierta entre el barrio, la comunidad, el ayuntamiento y los servicios sociales. Eragileen mailan jende desberdina elkartzen da, elkartzen gara, elkarte desberdinak, auzoak, eta nahiz eta gure merkatarien lana, begiak izatea den, ideiak, ematen ditugu eta gure esperientzia ere eskaintzen dugu, eta denon artean, aberasten da egin dezakegun lana. Auzoekin herritik sortu den eta herrirako den zaintza komunitarioko proiektua da. Eguneroko jokabide txikiek elkar zaintzen laguntzen dute, eta horrela, Hondarribiko zaintza sare komunitarioa sendotzen du. Auzoekinek ez du soilik elkarzaintza sustatzen, herritarrak berriz konektatzen ditu, komunitatea ehuntzen du, eta bizitzeko eta zahartzeko modu duin eta osasuntsuagoak eraikitzen lagundu nahi du. Auzoekin proiektuko lan lerroetako bat arlo komunitarioa da, eta bestalde dago, bakarkako esku hartzeak. Pertsona akonpainatzen dugu, bere beharrak, nahiak, interesak, aztertuz eta modu batean bere ongizatea, hobetzeko. Bai, ahalduntze bat emateko eta komunitateko sare horiek modu batean sustatzeko eta indartzeko. Un día yo estaba en casa, se me presentó mi hijo con Oihana y me dijo, mira, que te presento que es asistenta social o no sé qué del ayuntamiento. Y digo, ah, muy bien, se largó el hijo y me dejó aquí a Oihana. Ella me dice, si quieres podemos pasear, si quieres podemos hacer cualquier cosa, te ayudo. Y bueno, muy bien, muy a gusto, muy a gusto. Creo que simplemente tomar el café con, o dar un poco de tiempo, de tu tiempo para otra persona que no, que tiene todo el tiempo del mundo pero lo tiene solo, es un tiempo de calidad importante. Elkar laguntza, elkar zainketa hori egin behar dela. Eta nik uste dut herri batean, batez ere Hondarribiko herri txiki batean, Hondarribiko bezalako txiki batean hori beharrezkoa dela. Denon artean zaindu behar dugu herria eta nik zaintzen zaitut eta zu bihar zainduko nauzu. Komunitatea sortuz, elkar zaindu dezagun.